darkness and into the fire. Egunon. Prest. Amabosgarren urtorna ospatzeko bideo bat egiten ari gara. Amabost urte, amabost galdera. Eta mahai gainean, hiru galdera dituzu. Orduan, bat aukeratu, altuan irakurri, eta erantzun. Zer da arte maneroa izatea? Bueno, para mí ser artemanero es pertenecer a una pequeña familia de profesionales y sobre todo de personas que intenta buscar la mejor solución para sus clientes y que además son colaboradores. Esan artemanetaz nabarmenduko zenuke hiru gauza. Hiru gauza. Ba, lantaldearen rollo ona. Lantaldearen flexibilitatea, nik uste dut esaten den bezala, valemos para todo. Eta hirugarrena, malgutasuna. Lan egiteko, ba, ordutegi aldetik, antolaketa aldetik, danok daukagun malgutasuna. Vale. Nola gogoratzen duzu artemaneko lehenengo lan eguna? Ba, egia esan askorik ez dut gogoratuten, ba, kitaztelen bat izan zala, sartu nintxela segiduen horre bilera gela da, hori tokatan zan azteko bilera, planifikazio bilera hori, eta bueno, gogoratzen dut hori hor sartu nintxela, eta han aurkeztu nuen nire buru, eta hori bai deko gogoan, gero ja, badakit, bebai, hasi nintxela, lehenengo gunean, bueno, aiako behiekaz eta hor, hori apurren manejetan, eta hortik aurrera, pues, oin arte. Bueno. Eta galdera da, zein izan da bezero batekin bizitzako momenturik martxianoena, zinez gaitzena, tierra tragame? Bueno, pues recuerdo una grabación que tenía de noche y resulta que nada, que se me había ido la cabeza y a la hora que era la grabación, pues 10 minutos antes estaba tomando algo en el casco viejo de Vitoria y para cuando me quise dar cuenta y recibo la llamada de Xavi y me dice, oye, Julen, ¿qué? ¿Dónde estás? Y yo le dije, pues no sé, aquí ando en la calle y me dice, oye, ¿y cuándo vas a llegar? Y entonces me acordé y dije, guau, la grabación y nada, salí corriendo. Y pude llegar un poco más tarde, pero bueno, fue un momento así un poco de miradas tensas y desde entonces, pues bueno, la puntualidad da trabajo mejor. Galdera. Gure lanerako ezinbesteko lau tresna. Hasiko naiz erresenatik, nik uste dut, bueno, erresena eta igual garrantzitsuena. Izango litzateke formazio, nik uste dut artemanen urtero, formazioan esfortzu oso handia egiten dugula. Plan tresnak, ikusentzunezkoetan, bai diseinu arloan eta bar, ba, ornitzaile obrenekin lan egiten, eta horrek gero berriro ere bezeroari eskaintzen diegun produktuetan, ba, nik uste dut diferentzia markatzen dagoela. Egiten duguna maitatzean, nik uste dut guztiok egiten dugula, eta horrek ere, nik uste dut, lau tresna aipatzekotan bat izan daitekeela, bai. Eta ez dakit, laugarrena, lau, hasieran lau gutxi iruditu zaizkit, baina hori. Igual artemaneroak. Artemaneroak garela, tresna bat ez dakit izan daiteken edo ez, baina... Norbaiti zerbait eskartzekotan, zein eta zer esango zenion. Momentun kigarri. Bueno, baina beti gogoraz izanaz, gotzoneaz. Gotzonen ideia izan zala guztia gu sortzeaz, eta, bueno, nik berari emango nizkion, nire eskertza momentua, vamos. A ver... Artemanek estilo propioa duela esango zenuke?
Bueno, nik esango nauke baiet. Baduko bela estilo propio bat. Egisa da azkenengo urtietan jende berrixa sartu dela eta estilo hori aldatzen doia, la gero eta jende barri geixa bauki. Euskeria lehen ezten den estilo bat, horrek marketan dagoela ja estilo bat, bai esloganetan eta bai mila historiatan, adibidez ikusentzunezkotan oso estilo pertsonala dauko artemanek, eta diseinuan nik uste dut bagabitzela lantzen estilo bat, ba bueno, pixkat bateratasun batera iristen garela proiektu orokorretan. Nundik erakarri inspirazioa, nola inspiratzen zara? Nundik erakarri inspirazioa, ez da gitz. Ni naz oso salia bideoak ikusteko, ez? Bimeon sartzen naz, eta guztetak jatik ustea Bimeoko lantaldiak aukeratutako bideoak. Normalean izaten dira bideo honenak, eta hortik etortzen jatik inspirazioa ondixena, eta gero bestela, ba, adibidez, mendira faten hasenien, ez? Mendira faten hasenien nik uste dut, zure burua burat, despejauta dagoela, eta orduan etortekatzu, azten ditortzen ideia poliki-poliki. Artemaneko kotilleoa bereizgarria egunerokoan. Artemanen oso desberdina gara, daneti dau, badau jente oso modernoa, jente klasikoa hua, eta janaritan hori gertzen da, eta egon da nola betxeko ez da bai da kateriminai begira. Baina, bueno, batzun udako bidaien eta esperientzien ondorioz, badaulako sorpresan bat, bai, hori izan ditu. Zer da egin dugun gauzari karraroena? Ez da gauza hon bat, normala izetia, danok igual, ez? Normalak, ez dute... Naixado eta arraro izetia. Zer da arraro? Ba gu, arte maneroak gare arraro. A ber, venga. Zein izan da arte manentzat imaginatzen duzun ametxik eroena? Ametxik eroena. Bueno, nik arte manekin amestu isa egunero itxen dut, eh? Inoiz, amestu izan dut eta hori gelditzu jat buruan, egunen baten, guztoko jatela, ba, arte manera lanera etorri izan garenean, ba, eukitxia piztina bat, arte manen. Osea, guztoko jaten pilo bat, ba, nire lanien ibiltzia eta ez dakit, azpixen piztinaren bat eukitzia eta hor, ba, jentzia, ba, igerixen ibiltzia. Ez dakit, bastante erua da, baina bate jakin, igual, egunen baten lortuko. Zein da artemanek bere ibilbidean lortutako arrakastarik handiena? Jo, galdera zaila. Ez nuke esango gainera danik edo zer ikusi daukenik produktoren batekin. Arrakastarik handiena izan alda egunetik egunera eduki ditugun hamaika arazoi aurre egitea eta aurrera irtetzea. Nostu hori dela arrakastarik handiena. Produktu bakoitzak edukiko zituen bere ezaugarriak, batzuk hobeto, ez da batzuk esain ondo. Baina nik uste dut gaur egun, 15 urteren ondoren hemen egotea dela arrakastarik handiena. Eta urrengo 15 urteetan non egongo da arteman? Nik uste dut arteman, bueno, ofizien jaundixago baten suposatzen dut, zestero eta jaundixagoa izatia, ez? Dana ondo baldin badixe, ba, oberutzingo da bala eta aurrengo da bala eta unditzingo dala. Eta nik ez dut betiko etxeko tasun horrekin, baina proiektu jaundixagoetan, garrantzitsuetan, hauek ere, oin dauzkagunak ere bai diala, baina garrantzitsuetan, teknologia berrez ingurauta, baina ondio artizago izaten. Hori uste, ez dakit. Imaginatu izen berri bat eman ahal diozula artemani. Nola eituko zenioke? Artemaneroak. Jata.